Proposamen berri batekin joan dira Seaskako kideak Ziburuko herrikoetxera. Guztira, 3 egin dituzten arren, aterabidea eskaintza berritik etor daiteke izan ere, ikastola Ziburuko portuan dagoen kontseilu orokorraren lur zati batean jartzea proposatu dute. Uste dugu atxeman dugula aterabide egokia, ez baita herrikoetxearen eremua, eta bertan zerbait errateko duten guztiek baietz erraiten dutela. Marinelako lanek iraun duten bitartean eskola publikoko haurrak zokoako gune honetan egon dira. Eraikinean haur guztiek sartzen ez zirenez, prefabrikatu hauetan egon dira haur batzuk eta zehazki horixe da Seasak egin duen azken proposamena. Izan ere, eraikina bai, baina lur eremu hau ez da herrikoetxearena. Lur eremua kontseilu orokorrarena da eta horrek baiezkoa eman du, baina Donibane Loizune Ziburuko herriarteko sindikatuak kudeatzen duenez, euren baimenare behar dute. Donibane Loizunek ez du arazorik jarriko, beti ere Ziburuko auzapezak baietz badio. Aztertu egingo dutela esan du azken horrek, baina orain arte ezezkoa emateko arrazoia Ziburuko lur publikoetan ez ezartzea izanik, Seaskako kideak itxaropentsua azaldu dira.